Eta gaur Irunen ere izan dira, arratsaldeko 6etan. Hori da, eta hain zuzen ere horiek dira, Irunen jaso ditugun, arratsaldeko 6etan jaso ditugun irudiak. Begira, arraunlariak, pixka bat bandera, Hondarribiari bakarrik ez, eskualde osoari eskeri nahi izan diote, eta, bueno, badakigu bidazoa alde osoan bizi dela arrauna, eta pixka bat, guztiei eskeri nahi izan diote, eta horra ikusten dugu, nola, Irungo udaletxera bertara, nola joan diren. Atzo dagoeneko nahiko festa nik uste dute egingo zutela, arraunlariek, badakigu gaua luzatu ditzaiela, eta egia esan, festa, askotan ez bezala, 2 egunez ospatu dute, atzo etorrera, harrera improvisatu hori, eta gaur, harrera instituzionalagoa. Bien bitartean, begira, hola dagoen, Hondarribiko kuadrilla guztia, atzo trapu pañuelo gorria jarri zituzten, Gaur ordea. Gaur horregikin ikusten ditugu, txapela elegante askoarekin.